gaurko honetan Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko gaztei helarazi nahi dizuet mezu simple eta labur bat. Zuen etorkizuna jokoan dutenak, zuen lana prekarizatzen dutenak, zuen etxe bizitza ziurtatzen ez dutenak, zuen soldatak miserietan planteatzen dutenak eta planeta bera arriskuan jartzen ari diren hoiek azterketa dute uztailaren 12an. Eta euskal gazteak, kasu honetan hiru probintzietako gazteak, kolpe bat eman behar duzuten bai gainean. Etorkizuna zuena delako eta inork ezin duzuelako zuen etorkizuna lapurtu. Herri desente batean bizitzeko eskubidea dakazute. Uztailaren 12an aukera badago. Eman kolpe gazte bat, eman salto gazte bat herri honen zati honetan.